Marko, folgore ontzian itxasoratzen. Jope, Rokik oso gogor lotu du olana. Ze leku ona! Berandu dator. Gina Andrearen bulegoan geratuko zen zaparra da pasa arte. Bila joango naiz oraintxe. Marko? Gabon. Oraintxe nindoan Markoren bila aterkia hartuta, mila esker ekartzeagatik. Baina, non dago? Hemen egongo zela uste nuen. Ez? Goizetik ez da bulegora itzuli. Non sartu ote da? Agian lagunen baten etxean babestuko zen euria hasi denean. Berarekin egon nahi zenuen? Bai, ala da. Liburu hau ekarri diot. Ederki. Nire senar zenak oso gustuko zuen, Magallanesen istorioa da. Marko amak idazten ez duelako oso kezkatuta dago, gaur goizean. Leonardo da Vinci ontziratzen laguntzeko eskatu dit. Eta nik itsasoko arrisku ez hitz egin diot. Joan egin nahi zuen? Hau ezkutaleku ona da. Hemenen haute aurkituko. Blaiekin naiz. Norote da. Marinelen bat agian. Edo agian beste polizoi bat ni bezala eskutatzera etorrita. Amedio, zertan zabiltza hemen? Baina nolatan aurkitu nauzu? Amedio bihurri hori. Ezin zara nirekin joan, Argentinara noa ulertzen? Ongi da, geratu egun argitu arte eta gero alde. Entzun duzu? Etzen ba ontzira igoko. Ontziratu egin nahi du, ziur nago. Hau da, euria bota. Barkaidazu sortu dizudan enredoa. Ez da ezer, Andrea. Ontziko zoko eta bazter guztiak miatu ditut, baina ez dut inora aurkitu. Neba. Gina, Andrea, ontzi hau 3 egun barru arte ez da itxasoratuko dakizunez. Eta 3 egun denbora luzeegia da ezkutatuta egoteko. Ez altzaizu, hala iruditzen. Eskerrik asko, oso atsegina izan zara. Kontuz joan, Andrea, zorua oso irristakorra dago. Bai, eskerrik asko. Rosi jauna? Markoren bila zabiltza? Bai, baina ez dago ontzian. Zuk esan bezala, lagunen baten etxean babestuko zen atertu arte. Hala izango alda. Ziurrenik etxera bidean izango da, guaren bila gabiltzan bitartean. Bai, zuzen zaude behar bada, Gina Andrea. Honena izango dut etxera itzultzea. Gogorrari du gero. Aizu, Rosi jauna. Bai? Erokeria deritzozu Argentinara joan nahi izatea?
Zer esan nahi duzu? Bai, badakit, umea da oraindik. Baina oso nortasun sendoa du, nire iritziz. Ama ikustera joan nahi izatea ez da inolako zentzugabekeria. Ez dut inoren gauzetan sartu nahi. Baina zure emaztea biziki poztuko litzateke semea ikusita. Urtebete da jada Argentinara joan zela. Oso bakarrik egongo da han, herrialde arrotz batean, etxeko inor gabe. Markorekin egun batzuk igarotzeak bihotza alaituko lioke. Munduko pozik handiena emango lioke. Eta Marko berriz oso kezkatuta dago amak idazten ez duelako. Bertara joan eta ondo dagoela ikusten badu, lasaituta itzuliko da inondik ere. Gainera, halako bidaia oso aberasgarria izango litzateke mutikoarentzat. Izugarri ikasiko luke bai ibilaldian, bai herrialde berri bat ezagutzean. Eguna da eta pozik mendira goaz, eguzkia barrez sortu da, guhala ikusita. Ura bizi doa, errekatxoan bera, belarriak posten dizkigu, kantu itxasorakoan. Eki itxaso, kantu, lore, denak bat dira urrutira. Eki itxaso, kantu, lore, nik eskutan nahi nituzke. Gaur jai eguna da eta pozik mendira goaz. Eguzkia barrez sortu da, guhala ikusita. Hau, pixagalea, ezin diote utzi, irten egin beharko dut. Mapa! Mapa eraman du berarekin. Zertarako ordea, ze asmo ote darabil buruan mutiko honek. Auskalo. Zer dao? Mesedez aita, ez ibili nire bila. Amedio, etorri hona segituan! Amedio, Mercedes etorri hona, agudo! Zer? Tximino bat dago hemen, mutilok! Zer, tximinoa? Bai zera! Egia da! Atrona txiki! Tximino polita gainera! Guartzen errapatzera! Bizkorra duk malapartatua! Arraioa mastan gora ies egin dugu. Jaitsiko da aspertutakoan. Galduta ibiliko da, gaixoa. Baina nondik atera da? Ai, non dago komun bat. Hementxe. Atertu du azkenean horratio. Bai, Gaur abiatuko gara. Aprobetxatu lehorrera jaisteko. Genoako airea arnastera. Baina norde monte zarazu. Nik ezagutzen zaitut, Rockirekin zegoen mutikoa zara. Zertan zabiltza hemen? Etorri hona! Mukizu malapartatua! Itzuli hona berehala! Leonardo, bizkor gosari hori bartzaingoa eduki dugu.
Erreusaina dago. Arraioa, gure gosariak iskaltzen. Hemen ezkutatuko daiz. Marko, Rocky! zertan zabiltza? Kaixo, Rocky. Barrabas hori, nire sukaldean sartzen hau sartu zara? Zer gertatu da? Zer da hau guztia? Mukizu hau, ontzian eskutatu da polizoi gisa. Kontxo, entzun geiztokilo, enauzu limurtuko amarrukeria hoiekin. Mesedez, Rocky, lagundu idazu. Argentinara joan behar dut. Argentinara? Aman dago, eta gaixorik dago. Kartzelara joango zarazu. Ez Argentinara. Eraman kartzelara, baina Argentinatik itzulitakoan. Aurrena ama ikusi behar dut. Txorakeriarik ez, alprojatxo, kapitainaren ganazoaz. Jaioa zara gero, kokino hori. Ama Argentinara joan zenetik neuk prestatzen dut janaria. Benetan? Erretzen dago! Kontuz! Mutiko malapartatua, biegun eman ditut gixatu hori prestatzen. Gure abia da ospatzeko zen. Ez dut musutruk bidaiatu nahi jauna. Badaukat diru pixka bat hemen gordeta. Begira, eta gainerakoa zuretzat lanean lor nezake. Rosi jauna, Marko ez da itzuli oraindik? Gutuna utzi dit. Alde egitea erabaki duela uste duzu benetan. Bai, guzti ziur nago. Baina gure konpainiako ontziek eta emigraziokoek bakarrik egiten dute Argentinarako bidaia. Bai, badakit. Ea non sartu den ba, norbaitek ikusiko zuen. Gina, Andrea? Azaldu da mutikoa. Zer? Folgore ontzian dago, mutiko bat aurkitu dute ontzi barruan eskutatuta. Marko. 11 bat urteko mutikoa da. Ontzia 10etan abiatuko da Brasilerantz. Mutiko hori nire semea da. Zure semea? Goazen lehenbailen. Bai. Nor zara? Badakigu Marko duzula izena. Baina zein da zure abizena? Mutiko, tira, esaiguzu egia behingoz poliziaren gana eramatea nahi ez baduzu. Ofizial jauna, utzi zuekin joaten Argentinara, mesedez. Ez esan txorakeriarik. Ezin zaitugu gurekin eraman. Gainera, ontzia hau Brasilera doa. Nola joan behar duzu Argentinara, oinez? Entzun, mutiko, gauzak ez dira zuk uste bezala. Brasildik Argentinara, Italiatik Poloniara besteko bide luzea dago. Itxasoa ezin dut oinez zeharkatu. Ara, zer esan nahi duzu? Ama ikustearen munduaren bukaeraraino joango nintzateke oinez. Baina itxasoz ezin dut. Alakorik, ez dut ezer ulertzen. Bere aldikoa zara alprojatxo, hau interesgarria ari da bihurtzen. Baina zer diozu? Ofiziala, Rioti Buenos Airesera ezin du oinez joan, baina izango da eraman dezakeen ontziren bat, ez da jauna? Leonardo, jakin liteke ze eroaldik eman dizun gaur goizean. Bihurrikume hau ez da bilgezuretan. Tira jauna, mesedez, utzi jozu gurekin bidaiatzen folgoren. Sokaldari jauna. Ez esan dut. Horra, zure uniformea dakar. Handi xamarra edukiko duzu. Medio mastan gore igota ederki dabil, Marko. Ez kezkatu harengatik, tori. Mil esker, Rocky. Tira, ez daukazu horren gaizki ere. Pixka bat sartu eta bapo. Leonardo, jakin liteke ze asmo darabilzun. Ze asmo darabildan, ontzian narra zibiltzerik ez duzu nahiko, ez da jauna? Entzun sukaldari. Mutikoaren aita etorri da ontzian dago. Zer? Tira, gaitzardi. Inozoa izan nahi, sentitzen dut alprojatxo. Ez goibeldu. Marko. Mutiko hau zure semea da, Rosi jauna? Hemen duzu zure mutikoa, eramazu eta giltzapetu etxean. Ez dut etxera
nauzu, ies egingo dut berriro. Baina, Marko, Rosi jauna, eramazu zeurekin lehenbailen. Zatoz, Marko. Zergatik ez didazu joaten uzten? Zuet zaitu amak kezkatzen. Noiz arte itxaron behar dut. Beti itxaroteko esaten, baina nek ez ditut gehiago itxaron. lasaitu zaitez, Marko. Aitak usten dizu ama ikustera joaten Argentinara. Bai, Bai, Marko. Aitaren baimena duzu Leonardo da Vinci ontziratzeko. Leonardo da Vincin, mesedez, Andrea. Folgori itxasontzia da Vinci baino askoz hobea eta erosoago da, txikixeagoa bada ere. Leonardo... Hori ezin duzu katu ofiziala, ni neu eta gainerako ontzilagun guztiak Italiako marinel bikainena gara. Hemen baino hobeto ez da inon joango. Ez duzu ezer esan behar, Rocky? Arrazi du, gainera Marko eta biok lagun handia gara, ondo zainduko dugu, ez kezkatu. Baina zuek Riora zoazte. Bai, Andrea, baina gure zamaren zati bat Buenos Airesera doan ontzira aldatuko dute. Hango kapitainarekin hitz egingo dut. Nik usten badizut esan nahiko duzu. Ui, ai. Zure mutikoa kontzionetan joan nahi du, Rosi jauna, eta gu ados gaude. Aita zaren aldetik, zuri dagokizu erabakitzea. Tira, ala nahi baduzu aurrera. bai. Marko. Zoaz zama ikustera, eta eraman amedio zeurekin. Benetan, aita. Hortaz uzten didazu joaten. Benetan joan naiteke. Uzten didazu, aita. Kapitaina, nire semeak zuekin joan nahi du. Arren, onartzazu zure ontzian. Hori nahi duzu, Marko? Bai, zuekin joan naiteke, kapitaina. Kapitaina? Leonardo, sukaldean beste laguntzaile bat behar duzunez, zeure esku uzten dut nor nahi duzun aukeratzea, eta orain banoa. Marko, bazoaz azkenean, ama ikusiko duzu. Marko, esan amari Tonio eta ni ondo gaudela lasai egoteko. Gogoan dugula egunero eta zaintzeko ondo bere burua. Aita! Nire Katerina lastana. Agur, Marko, kontuz ibili! Eta itzuli azkar, seme! Ondo zainduko dugu! Ez kezkatu ezertaz, agur! Aita, Mercedes, agurtu Tonio eta Emilio nire partez. Eta zuk idatzi iristean! Idatzeko dizuet, agurtu denak. Eman goraintziak amari! Ondo izan, seme. Bakardade handian abarituko duzu orain.
Egi esan, une honetan anak hartuko duen poza baino ez dut buruan. Bagoaz. Jada ez ditut ikusten amedio. Lortu duzu azkenean, Marko. Bai, zuei esker. Taran, taran, tarapatapatapatan, taran, tarapatapatapatan, taran, tarapatapatapatan, taran, tarapatapatapatan, taran, Juhu, Argentinara noa! Ama ikustera noa! Sukaldera bizkor bazkaria prestatzera, zeharo aserretzea nahi espaduzu. Kapitaina zain dago. Zure aginduetara, sukaldari jauna! Alprojatxo hori.